zuhaitzaren ipuina kontatuko dizuegu. Kaixo, ni Alex naiz eta antzerki honetan lehenengo kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan Susana eta Susanaren amona izango naiz. Kaixo, ni Julen naiz eta antzerki honetan bigarren kontalaria izango. Kaixo, ni Jodiz naiz eta Olentzero izango naiz. Gabonetarako oso egun gutxi falta ziren. Andereño, laster Olentzero etorriko da opariekin. Zenbat lo falta dira Olentzero etortzeko? Amona, lagundu Olentzerori eskutitza egiten, nik ez dakit oraindik idazten eta. Olentzeroko opariak ekartzea nahi baduzu, badakizu ongi portatu behar duzula. Har guztiak urtero bezala Olentzeroren oparien zain zeuden. Eskutitza idatzita zeukaten gehienek. Batek negar egiten zuen panpina zeukan eskatuta, besteak ipuin liburu musikaduna, gozokiak eta margoak ere bai beste batzuek. Denei ekarriko ziren zerbait Olentzeroek, horregatik zeuden hain pozik herriko hartako neska mutilak, inoiz baino txintxoagoa zebiltzen etxean ikastoran eta kalean. Baina bazegoen herri hartan Susana izeneko neskati beltzaran bat, urrutiko herrialde batetik etorritakoa. Ez zuen gurasorik eta bere amonarekin bakarrik bizi zen, egurrezko etxe zahar batean. Susanak bere amonaren laguntzaz eskutitz hau idatzi zion Olentzerori. Kaixo Olentzero, Susana naiz, herriko etxerik zaharrenean bizi naiz amonarekin. Oso diru gutxi daukagu nire amona eskean ibiltzen da. Nik ez dizut jostailurik eskatu nahi, guri diru pixka bat ongi etorriko litzaiguke, baina esan didatezuk dirurik ez duzula oparitzen. Orain badakizu gure arazoa zein den eta ekar ezazu amonarentzat eta niretzat zeuri egokiena iruditzen zaizun gauz bat. Bezarkada bat, Susana. Eta heldu zen abenduaren 24. Gauean afaldu eta txintxo joan ziren ohera herri hartako haurrak. Elurra ari zen marra eta Susana oso kezkaturik zegoen. Honela galdetu zion amonari. Amona, nola etorriko da Olentzero menditik horrelako elurrarekin? Ezinezkoa da. Amona, nik ez dut ulertzen nola egotzen den Olentzero 5. eta 6. pisuetako leiotaraino. Nondik ekartzen ditu Olentzero horrenbeste jostailu? Eta Amonak horrela erantzun zion. Zaude lasai, Olentzero ezazu eta ni bezalakoa. Berakuk egin ezin ditugun gauzak egiten ditu. Horrela herri hartako haur guztiek lo hartu zuten eta Olentzero etxez etxe ibili zen gau osoan oparien banatzen. Esnatu zirenean antzez euskatzen aurrek eskatutako opariak. Ura poza aurrek leihotik begiratu eta esaten zuten. Begira, Olentzeroren oin arrastoak elurretan. Etxe guztietan sartzen da eta inork ez du ikusten, lo egoten garelako. Baina gau hartan herri hartako 2 pertsonek bakarrik ikusi zuten Olentzero aurrez aurre. Hizketan egon zen berarekin, egurrezko etxeko atea jo zuen eta Susanaren amona galdetu zuen barrutik. Nor da gaueko ordu hauetan? Olentzero naiz, esaiozu Susanari jaikitzeko bedaekin hitz egin nahi dut. Sar zaitez barrura gizona. Jaiki zen Susana hoetik, eskoekin berriak igurtzi eta antze geratu zen Olentzeroren aurrean ariturik eta pentsaturik zer esan ez zekiela. Kaixo Susana, Olentzero naiz hartu nuen zude eskutitza oso polita iruditu zitzaidan orain arte inork idatzi didan politera. Amonak emandako kafe beroa hartzen zuen bitartean, honela jarraitu zuen Olentzero hizketan. Begiraz, zuhaitz landare bat ekarri dizut. Alda ezazu elurra joaten denean etxe inguruan oso azkar hasiko da eta hori bai oso zuhaitz berezia izango da zuri eta amonari komeni zaizuen bezalako zaindu ongi. Eskerrik asko. Olentzerok amonari eskerrak eman zizkion kafearengatik eta kopetan musu batekin agurtu zuen Susana. Handik 4 edo 5 egunera aldatu zuen amona landare etxe aurrean, oso egun gutxietan egin zen handia. Zuhaitz hau ez da nola nahikoa.
Udaberria heldu zen eta kolore desberdinetako loreak atera zitzaizkion zuhaitzari gorriak, zuriak, urdinak, horiak eta beltzak. Eta handik laster lore haiek jostailu bihurtu ziren hasieran txikiak eta gero handiagoa bakoitza bere neurria iritsi arte. Baina zer da hau? Ez da posible. Jostailuak ematen dituen zuhaitza. Amona, zer egin behar dugu horrenbeste jostailuekin? Zer egingo dugu ba? Saldu eta diru pixka bat atera. Eta alazi egin zuten, jende asko hasi zen joaten zuhaitz harrigarri hura ikustera, eta jostailu batzuk erostera. Orentzeroren zuhaitza jarri zioten ezen. Zuhaitzak milaka eta milaka jostailu polit eta koloretsu eman ditu geroztik. Orain Susana eta bere amona lehen baino asko hobeto bizi dira. Jostailuak salduz. Lehengo egurrezko etxe zaharra bota eta harrizko berri egin zuten. Bizitzeko hainbat diru badaukate eta amonak ez dauka eskera joan beharrik, eta dena Olentzerori esker.